Geube pagara itsasoa. Arrain fabrikan, hasi nintzen Biharrian, bagaztetatik. Ba, igual jute ginean amar urte, amaik urte az da. Arritxu baten ganin ipinken gaiti zen, da buru ukentzen antxo Biharri. Da, klaro, ibilken zirian, horrek fabrikak ume klandestinukin, ja Biharri nahi bizienak eta etorten zirian, noixi bengian, fabrikak jaoten umeripa da. Da, orduan deikuten gaitu zen, deikuten fabrikara eta eskuta, eskuta, umiak, badatoz, investigadori eta toz da. Orduan gutzako izaten zen zirko amerikana. Eskutaten arato, nata, beste erata. Zeberes umeak ezin eben beharrik egin, ez da? Klaro, ez eben da. Baina biurri zen egon, da orduan ba, junekien ginean. Eta umetan ze beharitzen, zetan hasten zinien osalazoietan? Ba, osalazoien izan duen bihar, andra batek izan daun moduen. Eta izan duen deskarga kamioiek, maile zerbidu, antxobak, andra gizarritxoteko, ba, guk izan duen otxarakaz, ba, arrainek eta bota maizetara, eta haulan izan duen gure bizize. Gure biharra izan da, andra batelez. Kobrabe alan izan duen. Barrin-barrin orain dut izan dozkien, ba, nagozi zelez, bai bihar, nagozi zelez. Eta behar guzti hori, andraskoak itzen zen duen? Bai, gizan bat bakarrik eko egun, andrak, izegun andra eta gizan bat, oilar bat eko egun bakarrik. Urte askuan, gizonezko ripez, gran horipe. Bai. Gizonak itxi. Ba, igual gizona lau, bost, bai, irurogetaz andrak. Bai, biharra gukit izan duen, gizonan biharra. Orduen, kamioiek deskarretzen badabin, andrak eta gizonak. Tinek eta izan baduz, bueltak gatzaken txiko eta garbitzik, andrak eta gizonak. Ordu gukin du, gizonalez bihar. Bai, soldatie, okin du, asko gitziau. Eurek, bai, mekanikuek, klaro, makinetan, kopundu gauzetxuek, dorrek, bai, bihar gogorrak, andrak. Las mujeres no tenían un puesto importante en la fábrica ni de responsabilidad, era bastante difícil, a no ser que había encargadas, entonces sí había mujeres encargadas, y luego los puestos de responsabilidad los tenían hombres, los cocederos, los del fresco, los de eran hombres. Hoy en día sí el porcentaje es también grande de mujeres en la fábrica, pero sí es cierto que ya ocupan puestos de más responsabilidad. Eta zuek urte osoko beharra auki dozue edo... Urteitan okin joni biharra osoz, urte guztiko biharra. Mala urteri okin joni biharra handize. Etorri arte, ba, zin izan ozan, laino, irurogeta... Hori sojiaz, hori zuero, otorzan momentuen, dorduen iru hilibete, lau hilibete bakarkitzen biharra. Ya, estosku estranjerorako ya ez da bigusat esan zartun, ameko geusek, eta orduen, ba, niko pena zaitzen asko beharra. Zuek gaur egun urte osoko beharra deko zuen? Bueno, urte osu ez. Segun, depende da, izaten da hori. Zemat, ez dauko zu fijo zemat denpora hori, baina bon, arrain kontu segun pedidu, zemat duzen, xaleki batzi, xaleki amar, edo bitxia, edo hori ja, depende... Eta gero zelitzen dozue... Gero, aparo uro guten gaz.
Eta jastekoa, jasteko bereziren bat aukitzen zenduen, uniformeren bat, edo bai. Bakotza gure bat bai. Moduan. Lehenengo ikutzen genduzan azulak, da gero ja zurizak. Moten gaitu zen batia, kepixa, eta botak. Botak, o zapata zurizak, bai. Fileterako zapata zurizak, da botak altzata ibili berzen duen erako, beste bihar buztizia guak enberzen duen erako. Igual, irurogeta marrietik. Gora, hasi ziren ba, txapelak, batak, guantiek, guk ez du inoiz guantik adbiar, ezin izatzen duen belarriko ditu nini, ez eraztu nik, eta lehen dana izan da, eskuz eraztu nekaz, eta izan da beste gauze bat. Horain dakoie kalefazin nue, horain dakoie aidea kondizion haue. Dakago uniforme bat danok, bardine, txapela bardine, maskariak, dana, bueno, COVID-an arabera ben maskariakin. Eta, bueno, danak agondo garbitxasunak, norberan ebiltzen da zentu egizan garbitxu, eta gero aparte garbitzaik etortzen ditu da, gero, ba, bueno, bai, izan kontu, enpresa baten gaina, alimentazin joinko enpresa baten arrainaz, garbitxasunak egizu. Gaur egun prozesu asko edo zati asko ja mekanizaute egongo dire, ez da, guztize modernizaute bueno, egongo da. Bueno, guztu nahiko artesan lagaz, oza, gauzak lehengo eratxen dit. Bai. Osa, emako bizkoko goten di arrainai formi moten, beste batzuk goten di arraine lata txarrak goten demara beban latak organizaten, eta osa, hori gaur egun nien, hamein fabrikan eskuz itxen da, beno eskuz. A ber, lehenako ere bai, itxen bai, da. Bai, ondino, esku beharra bai, egiten da. Bai, emako, bai. Baina, bueno, betiko la esentzia, hortxe da ez, la esentzia ez da. Bai. Esan da, biharra gorra baien niri asko gustatzen. Horrek esan da, harmonizia honda, barren lan txinbarre bat izan duen, asko inzu biharra, be asko, bai barre be. Eta zuok kabanan kanta itzen zen duen? Uf, asko, asko. Eukua duzan kantantia, kristolako esik eukua duzan. Juana parlen atzeti zabiltzaz, Gregorio. Juana parlen atzeti zabiltzaz, Gregorio. Juana parlen atzeti zabiltzaz, Gregorio. Baina, bereak ezaikuz nahi. Horre, zirian, lekikeko kanta klasikuko. Bai. Euskara kantaten genduzanak. Bai. Bai. Entzun dedekot, lehen, arrain fabriketan, Andraskoak asko kantetan ebela. Bai, bai. Gaur ez da hori eruten, gaur, isiltasunek eixo eskatzen da fabriketan. Da ni gutagukein izan duen, noiz imen trampan. Kantatxuren bat kantat da, hola, da, jo, lan etxen da bestera batea. Bai, denok ega elkar kantaten da, jo, lan etxo ez duak, ez dakit, nintzat gexo, hasta konzentrau egin gexo baitxez, ez da, beste guztu bateaz etxezu lan. Entretenidu hau, ez da? Bai, baina gaur egun hori ja... Baina ostera gaur egun ez da eroaten hori. Ez, erun bilitzake, nik uste, baina ez da.